aukeran Zugarramurdiko kobazuloetan deskubritu nuen. Ara nun, kontzertu batera joan eta dantza ikaragarri bat ikusi eta emozionatu ginen. Pila bat lekua eta dantza berria zelako. Ez genuen ezagutzen olako fusioa euskal dantza eta ja, mugimendu berriekin. Eta hain emozionaturik egon nintzen, hurbildu nintzaien eta eskatu nien telefonoa, ez? Eta holan uki nuen aukera nengo kontaktua. Lekeitioko kale antzerki nazioarteko jaialdiko zuzendaria izan naiz urte askotan, eta beti bide berritzaileak bilatzen genituen, eta ekarri genuen Lekeitiora. Eta du nahi genuen espazio berezi bat, ez plaza erdian, eta horregatik talara ekarri genuen, itxaso inguratuta, urdinea, eta olatuak talka egiten zuten, oso gau berezia izan zen. Ni Maurizia naz! Aukeranek nahi zuen Maurizia tauletara eruan. Ez genuen dude izpirik ere esan. Hau da, estrenoa egingo dugu Bilbon, loraldiaren barruan. Dana lotzen duelako. Alde batetik, aukeranek ekartzen duen begirada berria gure tradizioan eta gure dantzan. Maurizia aintzindari izan zen, emakume musikaria, eta omenaldi hori merezi zuen. Estrenaldi egin genuen, eta ederri izan zen, publiko guztia zutik, txaloka, sekulako ikuskizuna ikusi ondoren. Gu sortu ginen enbor beretik sortuko dira berriak, besteak, ez? Kate horretan aukeranek egiten du gaurko tradizioa. Etorkizunean hitz egingo dute tradizioaz, eta aukeranekin egingo dute topo. Etengabe ari gara berritzen kulturan eta dantzan jakina, ez? Eta berriztatze prozeso eta hurbil horretan, ba, aukeranek jarri du bere ekarpena, bere ekarpen ederra, polita, ikusgarria, freskoa, arina.